egan. Erabili errepidea edo bidegorria. Jokatu errespetuz eta arduraz. Ez utzi arrastorik, utzi aztarna. Hobetu dezagun Bilbo. Bilboko udala. Egunon eta ongi etorriak izan zaitezte Burdinola Cypher Labs bigarren banderara. Gaurkoan ARC B ligako eta emakumezkoen ET ligako segarren estropadak ospatuko dira. Hemen Lekitxon aterako diren lehenengo traineruak gizonezkoen KE B garren taldekoak izango dira. Momentuz bigarren talde honetan Castro da liderra. La Marinarako traineruko abarraunlariak 39 punturekin sailkapenearen buruan dira. Eta gainera, atzo Camargon ospatutako bandera eta gero, bandera hori irabazi zuten beraz, Castrotarrek haien lidergoa reafirmatu zuten han Camargoko uretan. Amaiketan aterako dira lehen txandako gizonezkoen ontziak. Eta amabietan bestalde emakumezkoen ET ligako irteera izango da, atzo ere egin zuten arraun Camargon eta Hondarribiako trainerua eraman zuen bandera Kantabriako uretan. Ama Guadalupekoko arraunlariak dira ET ligako sailkapeneko burua eta atzetik Zarautz dabil, Zarautzko enbata da bigarrena sailkapenean. Gaurko estropada 4 luze eta 4 kale gizonezkoen kasutan eta 4 kale eta 2 luze bakarrik emakumezkoen kasutan. 10 minutu baino gutxiago estropada hasteko dana prest hemen Lekitxon. Pausa bat eta oraintxe bertan izango gara Burdinola Cypher Labs banderarekin. Mila esker! Gurpila R espaloietan? Ez! Bizikleta edo patina espaloian? Oinezkoa egan. Erabili errepidea edo bidegorria. Jokatu errespetuz eta arduraz. Ez utzi arrastorik, utzi aztarna. Hobetu dezagun Bilbo. Bilboko udala.
Minutu bakarrik Burdinola Safer Labs bandera hau hasteko bigarrena, egiten den bigarrena hemen Lekitxoko uretan. Esan bezala, lehenengo kasuan gizonezkoak hartuko dute irteera eta lau kaleetako formatua izango da, formatu klasikoa estropaden kasutan. Eta lehenengo kaletik, kasu honetan, lehenengo txanda honetan, Busturialdea aterako da. Ondoren bigarren kaletik Laredo, Remo Club, hirugarren kaletik Mutriko arrauntaldea, eta laugarren kaletik Lutzana izango dugu. Hor ikusten dugu eguraldia, gaurko eguraldia. Aixe bolada desenteak ditugu, ia 20 kilometro orduko aize boladak. Eta zailkapena dugu pantailan, hori da KEP Ligako zailkapena. Castro da lehenengo, komentatu bezala, 39 punturekin. Club de Remo Valle de Camargo 36 punturekin bigarrena. Hor ja 7 puntuko tartea ikuste dugu Camargo bigarren eta hirugarren postuen artean. Portugalete da hirugarrena. Deusto laugarren, bosgarren Busturialdea, Mutriku 6garren, 7garren Laredo eta atzerago azkenengo postuan Lutzana dekogu. Dana prestazteko, ja traineruak prestatzen hasi dira. Eta hor ikuste ditugu ja traineruak prestatzen. Esan bezala, nengo txanda honetan, lehenengo kaletik bandera zuria duen kale hori Busturialdea joango da, bigarren kaletik Laredo, hirugarren kaletik Mutriko eta laugarren kaletik Lutzana. Hor ikuste ditugu ja traineruak prestatzen. Esan bezala, aize pixka dabil, hegoaldeko haizea, itxasoa ez dago bare, itxasoa okituta dago, hor ikuste dugu eguraldia, nahiko bero egiten du, esan bezala, hego haizea dagolako, eta olatu nahiko ia metro erdiko olatuak. Kasu honetan, albotik etorriko dira, ipar ekialdetik gitzi gora bera datoz olatuak, beraz, lehenengo eta hirugarren luzetan, estriborretik etorriko dira olatuak, eta bigarren eta laugarren luze horietan, borretik etorriko dira olatuak, beraz, patroiak adi egon beharko dira, olatuak hartu ahal izateko. Orain entzuten ari gara, epaileak horrela erabaki dutelako, orain gaurkoan haizea dela eta irtera azkarra, edo gaztelaniaz esaten den salida rapida egongo dela, beraz bai eta prest eta bai izango da parkatu traineruak deseroso ez egoteko irtera baino lehen. Dile a este que quite de aquí, que siempre se lleva Hori guzti dugu jada lehenengo traineruak, bigarren kaletik Laredo ikusten dugu, eta hori haizea dela eta nahiko ari da tiraka balizatik. Horregatik, epaileek erabaki dute, irteera azkarra hori egiteko. Ikusten dugunez, dana prest, ia, lehenengo kaletik Busturialdea, bigarren kaletik Laredo, hirugarrenetik Mutriko eta laugarrenetik Lutzana, traineru guztiak prest. Laster izango da irteera, minutu bat baino gitxiago. Bigarren Burdinola Safer Labs bandera hau hasteko. Traineroak prest, arraunlariak prest ere. Hori ikusten ditugu, epailearen indikazioak. Trainero guztiak adi, dana prestazteko, minutu bat baino gutxiago. Eta adi amaikak izaten diren, eta estropada hasten den. Mundu guztia prest. Azkenengo segundutxoak irtera izan baino lehen. Hor dira, gia dira amaikak, beraz, laizter izango da irtera. Irtera azkarra izango da, suposatzen da. Hor ikusten dugu Busturialdea lehenengo kaletik
hor balizatik tiraka haizea dela eta Laredoren kasuan, trainer guztien kasua da hori. Bandera txuria gora eta bai! Horra doaz, lehenengo txanda, bigarren burdinola Safer Labs banderako lehenengo txanda. Gabian da, estropada. Gogoratzen dugu KE2 ligako 6. estropada dela. Eta ikusi ditugu Busturialdea lehenengo kaletik, Laredo 2. kaletik, Mutriku 3. kaletik eta Lutxana 4. kaletik. Hor ikusi ditugu Busturialdeko arraunlariak, Jon Pérez, Roseñada patroilanetan, Poparian Peio Lozano, Carvajosa eta Kemen India, atzetik Iker Kortaza, Kai Simpson, Oñatz Gaintza, Aitor Akarregi, Iker Urizar, Markel Berridi, Zenen Parkatu de Bilbao, Luis Ángel Salvador, Aimara Espiri eta Euken Kanta la Piedra kobre bezala, eta proaren kasuan Ibai Arengo. Horik dira Busturialdeko arraunlariak, eta hor ikusten ditugu ere Laredoko arraunlariak. Hor ditugu patroilanetan Asier Rodero, Unai Prado eta Ibon Fernández Poparian, Elier de Martín, Aitor Rodríguez, Aritz Granado, Markel González, Ander González, Joaquín Avellanal, Aitor Barrio Canal, Izan Romero, gero kobretan Andrés Silva eta Diego Erlantz González, eta proa bezala Aimar Lerma, entrenatzaile Oscar Prado da kasu honetan, eta goratzen dugu Laredo aurtengo kasuan izango litzatezkela Bakaikuren bigarren proiektu bat. Hor ikusten ditugu Mutrikuko arraunlariak, patroilanetan Ekaitz Iza, Eritz Egia eta Mikel Paredes Poparian, eta proa bezala Iñaki Iriondo eta kobretan Jon Rosales eta Jon Odriozola. Laizter, helduko dira lehenengo traineruak kanpoko ziabogetara, kanpoko maniobretara, eta hor ditugu Lutxanako arraunlariak, Ederra traineruko arraunlariak, patroilanetan eta baita ere entrenatzaile bezala Aitor Zautu, Jori Txikaza eta Aimar Abajo. Poparian Daniel Zidontxa eta Oian Egaña atzetik, Mikel de los Ríos, Ibai Urrutia, Iker García, Jon Badaya, José María Talledo, Aisier Martínez, Luke Wright, Javier Barandiaran parkatu kobre bezala, eta Gorka Martínez proan. Zan bezala, Aitor Zautu da entrenatzaile eta patroia. Eta hori ikusten dugu ja, pizkat bigarren kaleko Laredo, pizkat atzetik dabilela, hori dirudi, hemendik ikusita, hor agertzen den irudian. Eta 3 minutu pasatu dira ja. Estropada azienetik, laster ibiliko dira ja lehenengo ziaboga horretan, lehenengo maniobran. Segundu gutxitan edo minutu gutxitan, hor ikusi ditugu, olatuen talkak, traineroen proak gora eta behera. Eta badirudi, hor Mutriku 3. kaletik doala pizkat aurrerago beste haien aurkariak baino pizkat aurrerago. Hor doaz, Gipuzkoarrak. Hor Ekaitz Itza patroilanetan goratzen dugu. Egoitz Eleze Garaien gizonak ordoaz momentuz estropadan buruan, badirudi. Ea zer gertatzen da orain bigarren luzetan, bueltako luzetan, ea patroiek olatuak aprobetxatu ditzazketen, ala ez. Hor ikusten dugu ere Busturialdea aurrerantz joan nahi duela. Hor badirudi ibiliko dela
lehenengo txanda hau, Busturialde eta Mutrikuren artean. Laster izango dira traineruak lehenengo ziaboga horretan, eta badirudi Busturialdea orain buruan dabilela. Adi lehenengo ziaboga egitera doazela. Badirudi hor dabilz biak. Badirudi lehenengo Mutriku atera dela. Hortxe ditugu hirugarren postuan sartu da Lutzana, eta azkenengoa Laredo, ea Lutzanako gaurkoan posturen bat igo dezaketen, zailkapenean, momentuz azkenengoak dira. Eta gogoratzen dugu orain banderak ikusita haizea haien kontra dabilela, horregatik zabaldu dira hainbeste traineruak lehenengo ziaboga honetan. Eta orain beruntz datoz bigarren luze honetan. Hor ikusten ditugu lehenengo bi traineruak, Mutriku eta Busturialdea eta Mutriku. Laster izango ditugu lehenengo ziabogako denborak, eta ikusiko dugu nor sartu den lehenengo. Bost 0-9 Busturialdearen txat, 5-22 Laredoren txat bigarren kaletik, 5-0-6 Mutriku beraz lehenengo sartu da, eta Lutzana 5-18. Horiek dira denborak momentuz lehenengo ziaboga horretan. Beraz Mutriku liderra 5 minutu 6 segundurekin, Busturialdea atzetik 5 minutu eta 9 segundurekin, ondoren Lutzana 5 minutu 18 segundurekin, eta azkenengo Laredo sartura 5 minutu 22 segundurekin. Hor ikusten ditugu orain patroiak jotake lanetan bigarren luze honetan. Orain olatuak pizka bat albotik, baborreko albotik eta popatik etorriko zeizkie. Eta hor ikusten ditugu desberdintasunak, aldea, haien arteko aldea. Mutrikuk Busturialdeari 3 segundu, Lutzanari 11 segundu eta Laredori 16 segundu. Hor doaz ja bigarren ziabogaren bila, hor ikusi ditugu epaiak bi ontzi horien artean. Busturialdea parkatu, ez? Laredo eta Lutzanaren artean badirudi dauziela. Beraz, baten bat bestearen kalera sartu da, goretzen dugu Laredo bigarren kaletik atera dela eta Lutzana laugarren kaletik. Beraz, kantabriarrak kanporantz atera ote dira edo Lutzanakoak barrurantz. Baina hor doaz ja bigarren luze horretan olatuak haien alde, haizea haien kontra, beraz ez dute dena haien alde, haizaren kontra egin behar dute arraun, goratzen dugu hegoaldeko haizea, orduan lurretik itsasora doa. Hor ikusten ditugu, momentuz badirudi Mutrikok hartu duela aurrea, Mutriku dala estroparen proan. Hor ikusten ditugu egoitz LS garaien gizonak, momentuz 5 minutu eta 6 segundoko denbora jarri dute erlojuan lehenengo ziaboga erretan 3. kaletik. Eta ea zer gertatzen den hor azkenengo postu horietan, baina momentuz Mutriku estropada buruan. Hor ikusten dugun ekaitz hitzaren lana, patroi Mutriku garraren lan hori, baita bere arraunlariena. Hor doaz, hor dronaren plano politau, Mutrikutarren boga hori, hor bigarren ziaboga horren bila,
eta Leicester izango dira minutu gitxi batzutan, segundu gitxi batzutan izango dira ja bigarren ziabogan. Hor, estriborreko arraunlari hori arazoekin, azkenean arraunak olatuekin traba egiten dute, eta beste zailtasun bat da arraunlarientzako. Horrekin egin beharko dute lan, edo hori kontuan izan beharko dute arraunlariek. Eta Leicester izango dira, bigarren ziabogarretan metro gitxi batzuk falta zaizkie, eta goratzen dugu momentuz Mutrikuk jarri duela denborarik onena erlojuan, 5 minutu 6 segundurekin, Busturialdea bere atzetik, 5 minutu 9 segundurekin, Lutxana 5:18rekin, eta Laredo 5:22rekin. Gogoratzen dugu, ontzi hauek zailkapen orokorrean momentuz bosgarren, 6garren, 7garren eta 8garren direzela. Mutriku da 6garren, Busturialdea 5garren, Lutxana azkenengo 8garren eta 7garren da Laredo. Beraz, gaur zailkapen orokorrean aldaketak egon daitezke, dauden ematen diren zailkapenaren arabera, baina momentuz Mutriku da proan, Mutriku da estropada buruan. Leicester izango dira bigarren ziaboga horretan, Leicester onduko dira Lanerditara, momentuz badirudi Mutriku lehenengo, Busturialdea bigarren, Laredo bigarren eta Lutxana azkenengo dela. Hori badirudi, ea zer gertatzen den, Lanerditan. Hor ikuste dugu Mutriku olatuak hartzen, ekaitzitzaren lana, estropada bigarren luze horretan, hor patronedatuak, ea ze gertatzen den orain ziabogan, aizea haien kontra, adi, eta bai Mutriku, hor Leicester Busturialdea, ea Busturialdea, bai Busturialdea, traineru bateko aldea dagoela dirudi, beraz hori bilgo dira, 3 segundutzoko aldearekin, gitxe gora bera. Leicester helduko da la pejinuka, Laredoko trainerua Lutxanari aurrea hartu dio, Lutxanako ederra traineruari, hori ikuste ditugu Laredokoak, Leicester helduko dira, proa prestatzen, adi bigarren kale horretatik Laredo, eta adi Laredo, bai Laredo, eta Leicester Lutxanaren txanda izango da, Lanerditan, ea Lutxana, laugarren kaletik, Leicester Lutxana estriborretik, Lutxanari estriborretik joan zaio maniobra, proariak oso azkar sartu du, patroiak esan dio momentuan, sartu du arrauna. Beraz, ziau izan beharko dute Lutxanako arraunlariek. Eta, ederra traineruak aurrera jarraituko du. Baina hor ikusi izan dugu, hor errepikapenean nola Lutxanari estriborretik joan zaiola bigarren ziaboga hau. Baina, hor ikusten dugu ederra trainerua, horatzen dugu aizea haien kontra zegoela, trainerua boiaren kontra bultzatuko zuela, baina momentuz maniobra hori ez da ona, eta ea zer gertatzen den zailkapenean. Baina ziaboga hori ona ez da, epaiek ez dute ontzat emango, eta hor ikusten dugu epaien itsasontzia hurbiltzen dela, eta gelditzeko esan die epaileak, beraz, bandera urdina, eta Lutxana, hori ikusten dugu Aitor Sautu berbetan dago, beraien, hori ikusten dugu proba badirudi negarka dagoela, dirudienez, bere arraunlarien edo taldekideen animoak jasotzen, baina bai, Lutxanaren estropada bukatu dela badirudi. Hor ikusten dugu proa Gorka Martinez
negarka dirudiela. Eta hori izan da gertatu dena. Eta hor eta bai, alaze da, epaiak estropadaz kanpo utzi dute Lutzana, eta hor ikusten ditugu ja, bigarren Ziabogako denbora horiek, 11 minutu 51 segundu Mutrikurentzat, jarraitzen dute, Gipuzkoarrak jarraitzen dute hor aurrean, proban, hirugarren kaletik, lehenengo kaletik Busturialdea, 11 minutu, eta 59 segundu, beraz bigarren, eta bigarren kaletik Laredo, 12 minutu 30 segundu. Eta Lutzana, esan bezala, kale egin du Ziaboga horretan, beraz, estropadatik kanpo geratu dira. Azpimarragarria da, esatea, kasu horretan, atzerantz egiten baduzu eta estropada edo Ziaboga parkatu ondo egiten baldin baduzu jarraitu dezakezula arraunean, egia da denbora nahikotxo galtzen duzula, baina aukera hori baduzu, posible da hori egitera, atzerantz egitea eta berriro Ziabogia egitea, baina Aitor Zautuk, Lutzanako patroiak, hori ez egitea aukeratu du, eta dakartzan ondorioak pairatuko dituzte Lutzanako arraunlariek. Bitartean Mutriku hori ikusten dugu proan, estropada buru momentuz Gipuzkoarrak 16-20 segundu igaro direnean, ikusten ditugu Laster helduko direla hirugarren Ziaboga horretara. Gauza asko momentuz gertatu dira eta bakarrik da lehenengo txanda gaur lekitxon. Baina hori ikuste ditugu Mutrikuko arraunlariak, hor ikusten ditugu Egoitz LS Garairen gizonak prestatzen ja. Ea zer gertatzen den Ziaboga honetan, baina momentuz ondo, zabalik Mutrikuarrak, azkenengo Ziaboga horretan, bigarren Busturialdea, eta Laster izango da Laredo baita ere, baina momentuz, 3 ontzi bakarrik, hor ikusten dugu haizearen kontra ibiliko direla, eta hor berotzen dagoen traineru bat dago, ez dago estropadan, momentuz Laredo faltara, horatzen dugu, hor ikusten dugu Laredo. La Pejinuka trainerua, Laster Ziaboga egitera, ea Laredo tarrek nola egiten duten Ziaboga, bigarren kaletik, ea nola egiten duten, adi, eta bai Laredo, esan bezala nahiko zabalik, haizeak tirak egiten duelako, baina baditugu geratzen diren 3 ontziak, estropadan geratzen diren 3 ontziak, bueltan, eta hirugarren Ziaboga honetan egindako denborak, Busturialdeak 17 minutu eta 33 segundu egin ditu, bigarren kaletik Laredo 18 minutu 20 segundu, eta hirugarren kaletik Mutriku 17 minutu eta 24 segundu, eta esan bezala laugarren kaletik ez dago arraunlaririk. Beraz, horixek dira denborak. Mutriku badirudi txanda hau irabaziko duela 17 minutu eta 24 segundurekin, 9 segundu beranduago Busturialdea 17 minutu eta 33 segundu, eta 18-20 Laredorentzat bigarren estropada honetan. Beraz, ekaitz hitzak patroneatutako trainerua badirudi traineru horrek eramango duela lehenengo txanda,
Hor dira Mutriku eta Busturialdea, lehenengo eta bigarren sailkatu lehenengo txanda honetan. Azken luze honetan, azken metro hauetan. Ea zer gertatzen den. Badirudi Laredo Mutrikuren kaleruntz doala, olatuak aprobetxatu ahal izateko, olatu horietatik segundu batzuk laburtzeko. Eta ordoaz bi traineruak. Hor ikusten dugu berotzen ari den Portugalete. Baina bitartean, Portugaletek urrengo txanda egingo du arraun, bitartean Mutriku Busturialdea eta Laredo dira estropadan, momentuz Gipuzkoarrak dira liderrak, Busturialdea bigarren sailkatu eta Laredo hirugarren sailkatu. Mutriku hirugarren kaletik, Busturialdea lehenengo kaletik eta Laredo bigarren kaletik. Eta sorpresarik ez baldin badago, Gipuzkoarrek eramango dute lehenengo txanda, esan bezala bederatzi segunduko aldearekin, hor hirugarren ziaboga honetan, eta 56 segundu Laredori. Horrek usten dugu ekaitzitzak patroneatutako ontzia, Egoitzeleze garaien mutilak eramango dute txanda, hor bitartean La Pejinuka Laredoko ontzia azkenengo luze horretan. Baina bitartean gizon hauek izango dira badirudienez lehenengo txanda hau irabaziko dutenak. Ordoaz, Egoitzeleze garaien gizonak, Mutrikuko gizonak, denborarik oberena jartzera erlojuan, azkenengo luze honetan, politxo arraun egiten, olatuak haien alde erabiltzen, estropada polita dabiltzate egiten Mutrikuko gizonak. Zalantzari gabe edo sorpresarik egoten ez bada Mutrikuko traineruak eramango du lehenengo txanda hau. Ordoaz 14 gizon horiek, Ekaitzitza, Eritzegia, Mikel Paredes, Unai Lazalkorta, Iñaki Agirretxea, Ordoaz 14ak lehenengo txanda hau irabaztera. Gogoratzen dugu bederatxiko segundu aldea Busturialdeari hirugarren ziabogan, momentuz buruan dira. Busturialdea hartu nahian, baina ezinezkoa da gaur Mutrikuko itsasontzia hartzea. Hor entzuten ditugu atzetik haien zaletuen animoak azken metro hauetan. Estropada galanta egin dute Gipuzkoarrek. Ordoaz azken metrotan. Ordoaz Mutrikuko arraunlariak estropada buruan. 20 segundu gutxi gora bera heltzeko. Ordoaz, azkenengo paladatan, bai, Mutrikurentzat izango da lehenengo txanda, hor ikusten dugu Ekaitz hitza, azken hitz horiekin, bai, Laister izango dira Mutrikuarrak, Laister helduko dira ziabogara, eta Laister bukatuko dute txanda honekin, bai Mutrikurentzat! Bai, lehenengo postuan, besoak gora! Lehenengo txanda irabazi dutelako, eta Busturialdea Laister izango da, diadi, bai Busturialdea! Estropada galanta Mutrikuarrena. Egoitzeleze garaien gizonek tinko ibili dira. Eta oraindik geratzen da, Laredo geratzen da oraindik. Ordoaz, Laredo tarrak. Eltzear daude, ea olaturen bat hartzen duten.
Eta goratzen dugu azken trainerua dela, Lutzana deskalifikatua izan delako, egindako ziabogagatik. Eta hor ikusten ditugu Laredoko gizonak, Oskar Prado entrenatutako gizonak, Asier Rodero patroilanetan ikusten dugu, olaturen bat hartzen saiatzen, eta Laredoko tripulazioa heltzear da. Adi beraz, azkenengo metro horietan, haien kaletik barrurago sartu dira. Eta la pejinuka haien azken metrotan. Adi la pejinuka heltzear dela. Adi Laredoko tripulazioarekin. Eta bai Laredorentzat. Lehenengo txanda hau amaitutzat eman dezakegu beraz hirugarren ontzi honekin. Eta beraz, hau izan da lehenengo txanda. Urpila R espaloietan? Ez. Bizikleta edo patina espaloian, oinezkoa egan. Erabili errepidea edo bidegorria. Jokatu errespetuz eta arduraz. Ez utzi arrastorik, utzi aztarna. Hobetu dezagun Bilbo. Bilboko udala. Eta bueltan gara lekitxon baditugu, goratzen dugu lehenengo txanda barkatu bukatu dela orain dela minutu gitxi batzuk, eta hor ditugu denborak, momentuz denborarik oberena, mutrikuko ontziak zarri du 23 minutu, 50 segundo eta 59 euneko, Busturialdea 24, 03, 33 eta 25, 26, 80, Laredorentzat goratzen dugu Lutzana deskalifikatua izan dela egindako ziabogaraekin, estriborretik joan zaie Lutzanako gizonei, eta zuzendu egin ez dutenez deskalifikatuak izan dira. Eta ja bigarren txandako itxasontziak edo traineroak prestatzen ari dira, goratzen dugu lehenengo kaletik Destu, bigarren kaletik Castro, momentuz KE2 taldeko liderrak Portugalete hirugarrenetik, eta Camargo laugarren kaletik, dena prest bigarren txandau hasteko. Hor ikusten ditugu lau ontziak, Deustu, Castro, Portugalete eta Camargo, goratzen dugu haizea dela eta Adi eta bai!
Ordoaz, bigarren txandako traineruak, Deustu Castro Portugalet eta Camargo, hemen izangote da estropadako irabazlea, Mutrikuk egindako denbora lehenengo txandan balioko zaie Gipuzkoarrei estropada irabazteko txanda erabakigarria abian da, orezko txanda abian da, Deustu Camargo Portugaleta eta Camargo ari dira azken txanda honetan, ea zer gertatzen den, baina momentuz Mutriku da denborarik onena egin duen trainerua, ea bigarren txanda honetako traineruek hobetzen duten. Hor ikusten dugu Deustu eta Deustuko arraunlariak patroilanetan Kerman Hurtado, Eder Baraiazarra eta Mikel Etxebarria poparian, Oier López Jon Deza, Oier Zelaya, Oier Urzai, Guillermo Valle, Mikel Corrales, Sergio Martín, Alfredo Andrés, gero kobrean Jon Pérez, Lucas Arrabal eta proan Ander B. Peret dira, hautatutako amalauak, Castroko ontzian orain ikusiko ditugu, baina momentuz, hor ikusi ditugu, hor Santiago López García de Vicuña patroilanetan, Mario Martínez eta Luis Miguel Villar poparian, atzetik Alberto Landa, Mikel Abad, Asier Bernaola, Miguel Sánchez, Andrés Quintana, Urko Jona, Iker Castillo, Marcial Stevens, gero kobrean Álvaro Vitoria eta Igor Yaguno, eta proan Gerai San Martín, entrenatzaile Luis Miguel Villar poparian ari dena. Hor ikusten ditugu KEB taldeko liderrak, atzo ere irabazi zutela Camargon, gogoratzen dugu. Bitartean, hor ikusten dugu Portugaleteko gizonak, patroi eta entrenatzaile lanetan Gerardo Ranero, Pello Azkoaga eta Pello Fernández poparian, Iago Barrebake, Ander Gallardo, Pedro Antonio Gabancho, Carlos Javier García, Darío Gabancho, Luis de Olla, Pablo Colomo, Aitor Moriña, eta gero kobrean Lander Álvarez eta Oier Medina, proan Aritxer Laseka. Horiek dira jarrilerako arraunlariak, amalau arraunlariak, eta Camargoko kasuan Jonathan Castanedo parkatu da patroilanetan, Carlos Rodríguez entrenatzaile bezala, poparian Carlos Iriondo eta Guillermo Díaz, atzetik Raúl García, Aitor Casuso, Carlos Rodríguez, Raúl Fernández, Enzo Gómez, Miguel Duque, José Eugenio Fernández, David Pérez, Rodrigo de Isla eta Abraham Barreda kobre bezala, eta Mel Alegria proan. Horizik dira Camargoko arraunlariak, Virgen del Carmen traineruko arraunlariak, eta momentuz hori ikusten ditugu Castroko eta Portugaleteko traineruak, badirudi Castro dela estropada buruan, badirudi Luis Villarren arraunlariak beste bandera bat irabazi nahi dutela, asteburuko bigarrena irabazi nahi dutela. Eta hori ikusten ditugu ere Camargoko arraunlariak, hor Jonathan Castanedo patroiaren lana, olatuen kontra, atxo estropada haien etxean izan zen, haiek bigarren postuan geratu ziren, eta momentuz sailkapen orokorrean ere bigarrenak dira. Eta ea gaur zer egiten duten Carlos Rodríguezen gizonak, baina momentuz bigarrenak dira sailkapen orokorrean. Hori ikusten ditugu lau ontziak, lehenengo kaletik Deustu, bigarrenetik Castro, Portugalete hirugarrenetik eta Camargo laugarrenetik. Hor Deustuko tomatera ikusten dugu, luze arraun egiten, olatuen kontra. Eta hor laguntzien irudi polita, laizteri helduko dira hor lehenengo ziabo gara, eta momentuz hor badirudi egongo dela estropada, Castro eta Camargo bitartean, lehenengo eta bigarren zailkatuak, adi lehenengo ziaboga zer egiten zer gertatzen den lehenengo ziabogan, Castro nahiko itxatxita, ondoren
Camargo badirudi atzetik sartu dela, baina oso gertu dabiltz bi traineru kantabriarrak. Ea zer gertatzen den, orain Portugaleta dabiltz sartzen eta Deustu azkeneko postuan, baina badirudi bi ontzi kantabriarren artean izango dela estropada. Ez dakigu zeinek markatu duen denborarik onena, laizter ezagutuko ditugu lehen Zeabogako denbora hauek, baina ea zer gertatzen den. Hor ikusten dugu Camargo, ez barkatu Deustu ikusten dugu, gaizki bilana ez ni, hor tomatera, Deustuko tomatera, momentuz lehenengo kaletik, eta Castroko arraulariak hori ikusten ditugu, ea Camargorekin ze referentzia markatu duten, ea Ziabogan zer gertatu den. Beno, horrezko txandako ontzien lehenengo Ziabogan, lehenengo kaletik Deustu, 5:19 denbora egin du, bigarren kaletik Castro 4 minutu eta 54 segundu, hirugarren kaletik Portugalete 5:09 eta laugarren kaletik Camargo 4:56 segundu. Hor ditugu lehenengo denborak, momentuz Castro lehenengo Ziabogan 2 segunduko aldea zuen. Ea orain zer gertatzen den, hor ikuste ditugu Virgen del Carmen eta La Marinerako ontziak, badirudi Camargo aurretik dela, ea zer gertatzen den gaur Lekitxon. Hor ikuste ditugu Tomatera eta Jarrilera, hor ikuste ditugu denborak, ja pantailan jarrita. Beno, Camargoren denbora 4:56 izan da, ez 5:56, ea zuzendu dezakegun. Hor minutu bat dago soberan Camargoko ontziari. Eta momentuz badirudi Camargo dela estropada buruan. Badirudi Castroko ontzia atzean geratu dela. Ea zer gertatzen den, baina momentuz hemendik aizetik dirudiena da Camargoko arraulariak aurretik dabilela. Ea zer gertatzen den. Ea orain bigarren Ziaboga honetara heltzen direnean zer gertatzen den. Ea nork jartzen duen denborarik onena erlojuan. Momentuz Mutrikuren denbora hobetu dute. Castro 12 segundu aurretik sartu da. Eta hor dira Virgen del Carmen traineruko arraunlariak. Ea estropada irabazten duten, ea Castrorekin lehia polita izaten duten, ea Castrok beste bandera bat eramaten duen etxera, ea zer gertatzen den momentuz, ea zer gertatzen den, baina hori ikusten dugu Jarrilera, oraingoan 3. izan dela lehenengo Ziaboga honetan. Hor ditugu denborak, Castro 4:54, izan horiek 2 segunduko tartea Camargori, 4:56, 15 segunduko tartea Portugaletari 5:09, eta Deustuko gizonei 25 segunduko tartea 5:19. Eta laizzer izango dira bigarren Ziabogan, laizzer izango dira ordoaz, Camargo eta Castro oso hurbil. Hor ditugu Castroko arraunlariak bigarren luze politxa egiten, Camargoko arraunlariak baita ere. Gaur Santiago López García de Bikuña patroi lanetan. Gaur Luis Miguel Villarrek hautatu du patroi veteranoa. Eta horri ibiliko dira Camargorekin, beste ontzi honekin, Virgen del Carmen traineruarekin. Ea zer gertatzen den Carlos Rodríguez eta Luismi Villarren gizonekin. Ea nor sartzen den lehenengo. Baina momentuz denborarik oberena Castrok jarri du. Lehenengo Ziabogan 2 segunduko tartea besterik ez, Ziabogatak ateratzen zirenean, badirudi oso parean zeudela bi ontzi horiek, baina badirudi hemendik ikusita nire biztatik Castro doala lehenengo, ea zer ikusten dugu orain, baina ordoaz Camargo eta Castro eta Camargo. Badirudi Castro olaturen bat hartzen duela eta aurrekaria hartzen diola Camargori, baina bitartean hori ikusten dugu Camargoko gizonak, Jonathan Castanedo patroiaren lan ederra.
hor ikusten ditugu bi traineruak, zaletuen oiuak, badirudi Castro aurretik dela. Edo Camargo izango da horretik. Ea olaturen bat hartzen duten patroiak. Ea patroien lana erabakigarria den bigarren txanda honetako denboretan. Ea Camargo atzean geratzen den, olatutik kanpo geratzen da Camargo. Castro olatuarekin, Camargo olatuarekin ere. Castro olatutik kanpo, bigarren ziaboga egitera doaz bi ontziak. Castro bigarren kaletik, Camargo laugarren kaletik, badirudi Castro aurretik dela. Hor Portugaletik ikusten dugu bitartean bi ontzi horiek, Castro dela aurretik dela dirudi, ea zer gertatzen den, ziaboga honetan, gogoratzen dugu lehen lutxana, estriborretik egin duela ziaboga, ea, Castro, ui, Castro, bai Castroren txat, oso gertu Castro, nahiko apuratu dute Castrotarrek, Camargo orain adi Camargo, eta bai Camargoren txat, momentuz Castro aurretik, ontzi bateko aldea edo egongo da bi ontzien artean, eta Castro gogor ateratzen orain ziabogatik, tartea handitzen Camargorekin, Milgender Carmen traineruarekin, momentuz Castro estropa da buruan, dagoela dirudi parkatu, eta Portugaleteko jarriera ontzia orain bigarren ziaboga egitera, lan erditara, adi jarriera, ea zer gertatzen den orain jarrilerarekin, bai ziaboga ona eta bai jarrileraren zat, ea deustu tomaterarekin zer egiten duten bilbotarrek, adi, ziaboga ona, eta bai deustoren zat, eta hirugarren luzean diraz traineru guztiak, hor ikusten ditugu ja denborak, 10:54 Castro liderra da, Camargo atzetik 10:53 gero Portugalete hirugarren 11:26 eta 11:27 deustorentzat parkatu, azken zailkatua. Hor ere leia polita egongo da, ontzi horien artean. Eta bitartean, gogoratzen dugu Castro burua dela. Camargo 9 segundu atzerago 6 segunduko errenta irabazi dute Castrotarrek luze batetik bestera. Atzetik Portugalete 11:26 eta 11:27 deusturentzat, goratzen dugu Castro ligako liderrak direla, eta badirudi gaur ere ea jarriako gizon horiek zer gertatzen den deusturekin. Atxo Camargoko estropadan aurretik geratu ziren Portugaleteko gizonak, Portugalete, Busturialde eta bosgarren deusto geratu ziren atxo Camargoko estropadan. Hor puntu batzuk ateratzeko aukera izan zuten jarrierako arraulariak. Eta hor doaz. Eta hor ikusi ditugu bi traineru kantauritarrak, bi traineru, liderrak zailkapenean, Castro lehenengo, Camargo bigarren, eta badirudi Camargo laugarren kaletik, orain hirugarren luze honetan, Castro hurbiltzen ari dela. Pantaiak dioena hori dirudi, ea gero denborek zer esaten duten, baina momentuz badirudi hori dela gertatzen ari dena. Hori perspektiba kontuan izan da, ea ziabogan zer ikusten dugun, baina badirudi hori dela errealitatea. Ea zelan dekogun irudia. Hori ikusten ditugu Castroko, Portugaleteko eta Camargoko ontziak, ordoaz Castrotarrak eta Camargotarrak. Badirudi Castro bizkat aurrerago joan daitekeela, baina ez da 9 segunduko tartea. Ez dirudi dela, ontsi gitxi bat egongo da, trainerura. Hor Castrotarrak, Santiago López García de Vicuñarekin, patroi lanetan, Jonathan Castanedo
Camargoren kasuan, eta beno, badirudi perspektiba pizka bat engainetu gaituela, eta aldea handiagoa dela. Orain zer esaten duten denborek, pederatzi segundu diren, gehiago, gitxiago, lehenengo ziabogan 2 segunduko aldea zen bakarrik. Eta hor ikusten ditugu kastrotarrak. Hor estropada buruan, bandera emongo zaie ontxiei edo traineroari emakumezkoen irtera eta gero, hori da jakinarazi digutena epaiek, beraz, ordoa datua, jakin dezazuen. Eta beraz, Adi Castro ziaboga egitera, bai Castro, beraz, momentuz badirudi lehenengoa dela Castroko ontzia, bigarren kaletik, Camargo laugarren kaletik zabal dabil, Camargo, eta bai Camargorentzat. Eta orain zer gertatzen den, geratzen diren 2 ontzien artean, hori ikusten dugu Camargoren irteera, marearen eta izearen kontra, pizka bat kostatzen zaiela, arronta da. Hor ditugu, lehenengo denborak 16 segunduko aldea Castrok Camargori. Amabost berrogeita meretzi Castrorentzat eta Camargorentzat 16-15. Ordoa baita ere jarriera, ez hirugarren ziaboga egitera, eta adi bai jarrierarentzat, eta laizter izango dira deustutarrak lehenengo kaletik. Hori ikusten ditugu tomaterako arraunlariak, eta adi tomaterarekin, eta bai tomatera, zer denbora ematen duten. 17-02 Portugaleteren-tzat. Eta 17-20 Deusturentzat. Horiek dira denborak, 15-49 gizon horientzat, Castrotarrentzat, 16 segundu beranduxeago, 16-15 Camargorentzat, Portugaleteren-tzat 17-02 minutu eta 3 segundu ostean, eta 16-20 Deusturentzat, minutu eta 21 segundu beranduxeago. Momentu zailkapena izango litzateke Castro lehenengoa, Camargo bigarrena izango litzateke, Mutriku ez Portugalete 16-02rekin egongo izango zitekeen hirugarrena, eta Mutriku laugarren izango litzateke 17-24rekin. Ez, parkatu, Deustu lehenengo doa, barkatu. Ez nuen gogoratzen Deusturen denbora, 17-20, beraz, zailkapena horrela izango litzateke, Castro, Camargo, Portugalete, Deustu, eta ondoren 5. Mutriku, 4 segundu atzerago, 4 segunduko aldea referentzia horiekin, egindako txanda, aurreko txandako denborekin. Eta gorezten dugu Lutzana estolbatik kanpo geratu izan dela egindako ziabogagatik. Beraz, momentuz zailkapena Castro, Camargo, Portugalete, Deustu eta Mutriku izango liratezke. Hori ikusten ditugu Castrotarrak, azkenengo luze horretan, ea Castrotarrek bandera eramaten duten, sorpresa bat egonezkero, hori ikusten ditugu, hori ikasten ditugu, nola olatuak albo batetik etortzen diren, poparitik, baina albo batetik, orain baborreko aldetik, eta hor dator Castro, hor dator marinera ontzia, lehenengo zaikapen orokorrean, lehenengo atzo Camargon, eta gaur badiruri ere Castrotarrek bandera eraman nahi dutela. Ea zer gertatzen den, baina momentuz Luis Mibillarren gizonak
estropada buruan ziren hirugarren ziabogan 16 segunduko errentarekin. Arraroa izango litzateke errenta hori galtzea luze batean, baina ezinezkoa. Ez da, ezer? Zaila bai, baina ezinezkoa. Ez. Eta ea zer egiten duten gizon hauek. Ea zer denbora egiten duten. Argi dago mutrikuren denbora hobetu dutela, beraz mutrikuk ezeko zer egiterik. Eta ea Luis Miguel Villarren gizonek ze denbora egiten duten. Santiago López García de Vicuña patroilanetan, Mario Martínez, Luismi Villar poparian, Alberto Landa, Mikel Abad, Asier Bernaola, Miguel Sánchez, Andrés Quintana, Urko Jona, Iker Castillo, Marcial Stevens, Álvaro Vitoria, Igor Yaguno eta Jerai San Martinek eramango dute garaipena gaur ere lekitxon. Ordoaz azken metrotan, bai, Castrora doa bandera gaur ere. Camargoko gizonek zaiatu dira, baina ez dute lortu. Azkenen lehenengo luze horretan 2 segunduko aldea zuten haien kontra, baina Castrokoek alde hori handitzen joan dira. Ez dute maiodorik kendu nahi, ez dute banderarik emon nahi. Camargori bat eman zioten mutrikuko estropadan, eta ez dute beste bat Camargora joatea nahi. Castrora joan eraman nahi dutuzte bandera guztiak. Ordoa Castro, zaletuen oiuak, ordoaz Luismi Villarren gizonak, ordoaz olatua bere alde gainera, ordoaz denborariko berena gaur egitera lekitxon azkenengo metrotan, ordoaz Santiago López de Vicuña patroilanetan, azken metrotan lasai hartzen azken metro horiek 10 palada baino gitxiago, ordoaz azkenengo segundutan, adi marinera, eta bai Castroren txat, eta besoak gora badakiterako beste bandera bat doala Castrora, beste bat denboraldiko 5. Castrora doa. Bai, Castrora doa bandera denboraldiko 5. Hor ikusten dugu Virgen del Carmen trainerua. 2. Camargo eltzera doa. Camargo adi Camargorekin. Eta bai Camargorentzat. Estropada ederra Castrotarrena. Castro eraman nahi zuten bandera lehenengo ziabogan gertu ibili dira biontziak. Eta Castrotarrek esan dute gaur ez da zuen txanda Camargo. Bandera bat irabazi duzu eta ez da berriro gertatuko. Beste bandera bat Castrora, eta hor Portugaleteko gizonak jarriera trainerua eltzear da azken metrotan. Hor jarriera eltzear da 3. kale hortatik eta 3. postua. Gerardo Raneroren gizonak adi jarriera, eta bai jarriera. 3. zailkatuak zando honetan ikusi beharko dira denborak sailkapena orokorra ikusteko, eta ordoaz tomaterako arraunlariak, Deustuko arraunlariak, Kerman Hurtado patroilanetan, eta Jon Ortube entrenatzailea ordoa, Jon Ortuberen gizonak azken metrotan lehenengo kaletik, eta adi, bai Deusto! Beno, badakigu Castrok eraman duela lehenengo bandera, gaurko lehenengo bandera. Eta orain bandera eta denbora ofizialak itxaron beharko ditugu. Hortik eta horiek dira gaurkoan KEB ligako estropada honetan gertatutakoak. Hori ikusten ditugu arraunlariak. Eta lasai, Leicester. Hori ikusten ditugu irabazleak, burua bustitzen eta ura edaten.
Hori guzti ditugu Castroko arraulariak ospatzen haien zaletuekin. Hor, haien ondoan jarrirako arraunlariak, oraintxe bertan, urrengo irteera, emakumeen irteera izango delako, baina hori ikusten dugu beroa. Castroko arraunlariek nola ura bilatzen duten, beraz, bero galanta dabilela asmatu dezakegu. Eta hemen protagonistak ditugu, bueno, decía en euskera que tenemos protagonistas. Bueno, al delegado de los primeros campeones de hoy, a Goyo Villar. Bueno, Goyo, lo primero de todo, enhorabuena. Hola, gracias, es que casco. Bueno, vaya regata, vaya temporada, ¿qué les estáis dando de comer a los chavales en el pueblo? Pues tratamos de cuidarles lo mejor posible, pero ellos hacen mucho trabajo y mucho sacrificio. Ayer también en Camargo, 2 de 2 este fin de semana, ¿no? Sí, había que, como diríamos, dar un golpe en la mesa y demostrar que 2 regatas seguidas podemos ganar y ganarlas bien. ¿Qué sabor de boca os deja eso? Ganar 2 regatas seguidas, ganarlas bien, ¿qué sensaciones os deja? Pues nos da una muy buena sensación, sensaciones que ya teníamos, pero que esto lo confirma y digamos que deja claro el objetivo que tenemos. Goyo, Castro ha sido siempre un pueblo en el que los chavales han mamado remo. Bueno, se ve que vuestra trainera son muchos castreños. ¿Se nota la ilusión en el pueblo? Se nota, es verdad que pues venimos de tiempos muy duros y bueno, pues la gente pues está un poco fría para lo que es Castro, pero poco a poco ya se nos van animando y nos van acompañando y ha venido un autobús. Bueno, poco a poco, como todo, lo mismo que en lo deportivo, pues en tierra también va poco a poco. ¿Hacía falta una temporada así, tanto para los remeros como para el club como para el pueblo? Sí, hacía falta una temporada así y este es el inicio de un proyecto. Supongo que, bueno, Goyo, si no te dejamos, pero bueno, supongo que hoy recibimiento también, ¿no?, en el ayuntamiento. Sí, haremos el recibimiento, no recuerdo la hora exacta, será sobre las 6:30 porque vamos a esperar a que llegue el autobús de la afición. Muy bien, pues te dejamos, Goyo, que estás súper ocupado. Venga, disfruta de la victoria, enhorabuena. Es que ricasco. Eta hor ditugu kale azkenengo denborak, hor sailkapen orokorreko denborak, hor ikuste ditugu 21-48 Castrorentzat, Camargo bigarren, 3. Portugalete Deustuk mantendu izan du 4. postu hori, Mutriku 5. Busturialdea 6. eta Laredo 7. Horiek dira denbora, behin betiko denbora ofizialak. Eta bi estropada bukatutzat eman dezakegu. Eta ligako estropada hasi baino lehen pausotxo bat eta oraintxe bertan bueltan gara Lekitxon. ¿Lanzamiento de Cachi en fiestas? ¡No! Más diversión y menos basura. Reutiliza los vasos y utiliza contenedores y papeleras. Por respeto y responsabilidad, no dejes rastro, deja huella. Mejoremos Bilbao, Ayuntamiento de Bilbao.
itxaso kulpa mia. Eta ongi etorriak berriro lekitxora, badabian ETE ligako lehenengo txanda, Ondarroa lehenengo kaletik, Portugalete bigarren kaletik, Hernani hirugarren kaletik, eta Izuntza etxeko trainerua laugarren kaletik. Hor ikuste ditugu ja lehenengo metrotan, lehenengo txanda honetan. Eta lehenengo kaletik Ondarroa, hor ikuste ditugu Ondarroako arraunlariak. Lehenengo kale horretatik, patroilanetan Naia Suarez, Naia Badiola eta Isaro Oinederra poparian. Atzetik Naroa Badiola, Amets Gandarias, Aiora Zabaleta, Aiza Gandarias, Enara Gandarias, Naia Elezgarai, Airati Aranburu, Nerea Zabala, gero Kobretan Aiala Larruzkain eta Paula Korkoles, eta proan Izar Osa, eta entrenatzei bezala Iker Cortés. Hor dira Ondarroako arraunlariak. Bigarren kaletik Portugaleteko arraunlariak. Patroilanetan Usue Sillero, Paula Peñalba eta Iraia Usunaga poparian, Orino Joan Esoto eta Irati Calero, Ana Buron, Jone Gizasola, Galaxia Ortenetxe, Itxaso Zabaia, Iratxe Espinazo, Natali Marlene, Irati Uribarri eta June Rodríguez Kobretan, Leire Velasco proa bezala eta Urko Marin entrenatzaile lanetan. Hernaniko hor ikusten genituen Hernaniko arraunlariak, eta orain Izuntzako arraunlariak, etzekoak, hor laugarren kaletik. Orain errepasatuko ditugu azkar baten. Patroilanetan Malen Lekerik Ebaazkoa, proan June Unibazo, entratzia Peter Sendoia, eta orain ikusten ditugu hor Ondarroako arraunlariak, eta bitartean, lehen luze hau egiten den bitartean, Castroko traineruari saria emango zaio egindako denboragatik. Liderrak dira oraintxe bertan Castroko La Marinerako ontziko arraunlariak, hor ikusten ditugu baia lidertza hori sendotzen, hor doa Kastrotarren patroia, hor ikusten dugu sailkapen orokorra, Laizter izango du bandera bere eskuetan, bai, eta bai, bandera Castrorentzat, hor arraunlarien postazuna, eta hor daude Castrotarrak lidertzarekin, lidertza sendotzen. Atzo irabazi zuten, gaur ere asteburu bikaina Kantabriarentzat, bitik bi Castrotarrentzat gertatzen, denboraldian hori gertatzen den lehenengo aldia izan da. Bitartean goratzen dugu ETE ligako lehenengo txanda hau da bilela, Ondarroa lehenengo kaletik, Portugalete bigarren kaletik, Hernani hirugarrenetik eta Izuntza laugarren kaletik. Etxeko trainerua da orain abian, eta Laizter izango dira lehenengo ziaboga honetan, eta Castrotarrak arraunak gora egiteko prest baita ere. Hor irabazle Garaikur bezala. Baina bitartean hor Ondarroa, Portugalete, Hernani eta Izuntza gogoratzen dugu. Liga honetako zailkapena momentuz Hondarribia lehenengo, Zarautz bigarren, Kaiku hirugarren, Deusto laugarren, Ondarroa bosgarren,
Hernani 6. Izutza 7. Eta Portugalete 8. Horiek dira zailkatuak ete liga honetan. Eta, Kastrotarrek arraunek nola ikusten dituzten, izugu ikusiko portura doazelako egitera, lasai itsaso barearekin egin ahal izateko. Eta momentuz hor ikusi ditugu ja lehenengo ziabogak eta ligan izuntza aurrean da, izuntza popan, izuntza proan barkatu, estropada buruan, atzetik Hernani. Zabal egin dute gipuzkoarrek maniobra, momentuz izuntza lehenengo postuan, Hernani 2. eta ea Ondarroa hori biliko da Hernanirekin, barkatu ez genuen Ondarroa ikusten hor irudian, eta Portugalete azken zailkatuak momentuz. Orain 2. luze honetan zer gertatzen den, baina izuntzak nahiko alde polita zuen, beraz, alde hori mantentzen duen, eta gaur haien etzean sorpresa eman dezaketen Bizkaitarrak, Lekitxoko arraunlariak. Laizzer izango ditugu behin-behineko denborak, 4:24 izuntzarentzat, 5:24 parkatu, zegatik, 4 irakurri dut, 5:24 izuntzarentzat, 5:34 Ondarroarentzat, 5:36 Hernanirentzat, eta 6:02 Portugaleterentzat. Horiek dira denborak, momentuz izuntza etzeko trainerua 10 segunduko aldearekin, tarterekin. Ondoren Ondarroa 5:34, 5:36 Hernani oso gertu biontzi horiek, eta Portugalete 6:02. Gogoratzen dugu 2 luze direla bakarrik kasu honetan, beraz, ja azken luzeari dira egiten neskok, beraz, ea zer gertatzen den, ea gaurko etxeko traineruak eramaten duen estropada. Hor dabiltz, kanpotik izuntza eta barruago Ondarroa izan daiteke. Hor ikusten ditu bi itxasontziak, orain etxeko neskak. Ea gaur sorpresa eman dezaketen haien etxean. Ea zer gertatzen den. Momentuz dana haien alde 10 segunduko aldea, eta luze bat bakarrik geratzen zaie etxekoi. Haien atzean ikusten ditugu Hernaniko arraunlariak. Ea Ondarruk zer egiten duen 2. azken luze honetan. Orain patroien momentua izango da. Ondarroako patroia Naia Suarez eta etxeko patroia Malen Lekerikabeazkoa. Ea orain patroien lana izango da erabakigarria. Ea olaturen bat hartzeko kapazak diren, baina dirudienez neska horiek, izuntzako neskak doaz estropada buruan. Ea etxean sorpresa eman dezaketen alboko olaturiek ikusten ditugu. Hor, Malenen lan ederra ea zer egiten duten 2. luze honetan, baina lehenengo luzean 10 segundu tartea daramatzaten Bizkaitarrek. Ea Ondarroarekin, Bizkaiako beste ontziarekin tartea mantentzen, handitzen edo txikitzen den. Momentuz 2. lehenengo ziaboga horretan parkatu 10 segunduko tartea zeukaten Lekitxarrek. Ea zer gertatzen den hor, baina momentuz izuntza lehenengo. Ea zer gertatzen den hor, zaletuen, etxeko zaletuen oiuak. Hor ikusten ditugu. Hor Peter Zendoiaren emakumeak, hor aizetik. Ea Malen Lekerikabeazkoa zer egin dezaken. Olaturen bat har dezaken, baina momentuz hemendik badirudi izuntza dela estropada burua.
ea denbora polit bat jartzen duten erlojuan eta estropada eramaten duten, ea bigarren txandako ontziek eramatzen duten estropada, baina hori biliko dira. Momentuz izuntza badirudi estropada buruan dela eta Ondarruk ez duela aukerarik harrapatzeko etxekoak. Ordoaz lekitxarrak, ordoaz sendo arraunean. Ordoaz lekitxarrak, ja azkenengo metrotan etzeko zaletuen oiuak, txaloak. Estropada etxean geratzea nahi dute, lehenengo txandatik irabaztea zaila da, baina ez da ezinezkoa. Gaur emakume hauek bilatuko dute bandera lehenengo txandan irabaztea. Posible izango dute, denbora polita, estropada galantari dira etzekoek egiten. Ea zer gertatzen den olaturen bat, bai olatuak haien alde. Ordoa malen lekerikabe askoaren lana patroilanetan, olaturen bat hartzen, adi lekitxoren denbora zein den, azkenengo metrotan, txanda zalantzari gabe irabaziko dute, ea estropada posible den, zaila bai, ezinezkoa ez, ordoaz azken metrotan, adi lekitxoren denborara, horro olatuak ikusten ditugu, ea olaturen bat hartzeko kapazak diren eta denbora pizka bat murrizten, azkenengo metroak etzeko ontziarentzako, ea lekitxarrak zer egiten duen, ea denbora, adi denbora hobetzen duten bigarren txandan, baina momentuz txanda irabaziko dute, hori ziur zaletuen txaloak, bai bandera nahi dute, ea lehenengo txandan egiteko kapazak diren, adi zuntza, bai zuntza. Ea txanda galanta irabazteko balio dien, ala ez, orain ondarrutarrak bigarren postuan, adi, Ondarroa, bai Ondarroa, eta orain bertan Hernani, ea, bai Hernani hirugarren postuan, ea lehenengo txanda honetatik bandera eraman dezaketen etxekoek. Posible da, bigarren txandako ontziek denbora hobetzen ez baldin badute, etxean geratuko da bandera. Eta hori ikuste ditugu Portugaleteko emakumeak, hor urko marinen emakumeak, Usue Sillero patroilanetan goratzen dugu, Leire Velasco proan, hori ikusten ditugu azken metro horietan, zaletuen animoa jasotzen, eta ea azken metro horiek jarrileraren txat, Portugaleteko entzat, ea ze denbora jartze duten erlojuan, adi Portugalete, eta bai Portugalete. Beraz, lehenengo txanda bukatu txat eman dezakegu. Ea denbora ofizialak laizter ditugun, baina momentuz etzeko neskak eraman dute bandera, hor 11:41 izuntzaren txat, Ondarroa 12:08 eta 12:15 Hernanien txat. Denbora horiek behin-behinekoak dira, ez behin-betikoak, gogoratzen dugu. Hori ikusten ditugu etzekoak, 13 Portugaleteren txat, baina hori behin-behineko denborak dira da gogoratzen dugu, ez behin-betikoak. Orain laizter izango ditugu behin-betiko denborak, baina zalantzari gabe etzeko traineruak estropada galanta egin du. Orain bigarren txandara itxaron beharko dugu, hobetzeko jakit, bigarren txandako traineruek hobetzen duten ala ez, baina momentuz fijo etxekoak momentuz liderrak dira. Eta hori ikusten ditugu etxekoak, estropada galanta egin eta gero. Hor saletuen, itxasontzitik saletuen animoak jasotzen, zorizionak.
Eta Ondarroa azken denbora 12-08-44. Portugalete 13-14-09. Hor Hernani 12-15-45. Eta hori da hobetu behar den denbora 11-52 segundu eta 25 ehuneko. Horiek dira denborak, hor izuntzak egindako denbora 11-52-25. Ondarroa 16 segundu atzerago 12-08-44. Hernani 12-15-45. 23 segundu beranduxeago, eta Portugalete minutu eta 21 den beranduxeago 13-14-09. Bigarren txanda honetan, Kaiku, Hondarribia, Zarautz eta Deusto. Ea zer gertatzen den, ea etxean geratzen den bandera edo ontzi hauetako batek eramaten duen. Goratzen dugu, bi luze bakarrik direzela, Kaiku lehenengo kaletik, bigarren kaletik Hondarribia, Ama Guadalupekoa, hirugarren kaletik Zarautz, Enbata Trainerua, eta laugarren kaletik Tomatera, Deusto. Goratzen dugu, ete ligako burua txanda honetan doala, Hondarribia dara, bigarren zeilkapen orokorrean Zarautze dela, ondoren Kaiku, eta laugarren Deusto. Ea zerretatzen da, eta bai, badoaz! Ete ligako bigarren txanda hau, orezko txanda, ordoaz, etxeko ontziaren denbora hobetu dezaketen bilatzera, 11-55-25, hori da denbora, ea zer gertatzen den, baina momentuz Kaiku, Hondarribia, Zarautz eta Deusto orezko txandan. Bi luze bakarrik, eta hor ditugu Kaikuko arraunlariak, Joni García de Andoin patroilanetan, Jone eta gero poparian Nora Tejedo eta Ane Rodero, Leire de Diego, Izarola Ruzkain, Adriana Gómez, Arrate Grande, Izaro Gorostiaga, Paula Ibarretxe, Begoña Blanco, María Gómez, Arrate Marzo eta Oiane Alfonso Kobretan, Andrea Robledo, proan eta entrainatzaia Andoni Galban, Ama Guadalupekoko tostetan Mirer Garmendia da patroi lanetan, poparian Irati Camarero eta Eneritz Martiarena, atzetik Maili Olaskoaga, Iraia Mendizabal, Nerea Itxaso Txapartegi, Errosia Munarriz, Katxalin Negrete, Ane Aspiros, Nerea Munarriz, Olatz Pagola, gero Kobretan Maider Peñalba eta Erika Badiola, proan Maider Pérez, entrenatzailea Osertz Aldai. Enbata barruan patroilanetan Naikari Osa dabil, poparian Maili Landa eta Irati Maiz, atzetik Saioa Makasaga, Maili Makasaga, Ane Makasaga, hiru arrebak direla badirudi, abizen berdina dutelako, beraz hor hiru arrebak. Irati Zubeldia, atzetik Libe Goñi, Naikari Kian Artano, Iratxe Irureta, Marianadete Lustondo, Kobretan Ekinek Ereseta, Loizune Obergozo, proan Udane Obergozo, eta entrenatzaile Juanjo Etxarte. Eta laugarren kaletik Deustuko arraunlariak patroilanetan Alasne Etxaniz, Ane Urbizu, Matxalen Olarte, poparian Aizea Iturregi, Andrea Suárez, Lena Abril Cisnero, Irati Sáenz, Estíbaliz Goñi, Jone Olivan, Mayra Alejandra Portillo, Usune Elustondo, Iratxe Munitiz, eta Paula Morante parkatu Kobretan, Paula Iarza proan, eta Jone Olivan entrenatzaile lanetan. Horixek dira lau ontziak,
denborak, izuntza egindako denbora hobetu behar duten lau traineruek, ordoa, zabilan dira, ea zer gertatzen den momentuz, 11 minutu 52 segundu eta 25 eunekoko denbora da izuntzak egindakoa. Beraz, hori da hobetxeke dagoen denbora. Momentuz badirudi Zarautz enbata dagoela 3. kali horretatik estropada buruan edo txanda buruan, oraindik ez dakigu. Baina momentuz haizea baretzen dabilela dirudi, ea zer gertatzen den eguneko azken txanda honetan. Ea egindako denbora izuntzari balio dion estropada irabazteko haien etxean, lehenengo txandatik irabazita. Edo ea bigarren txandako ontziren batek eramaten duen. Baina momentuz horiek dira egindako denborak. Ea Laster ailegatuko dira lehenengo ziabogara Lanerditara, goratzen dugu eta ligako nestek bakarrik bilargo egiten dituzela, bakarrik. Bilargo egin behar dira, ez dugu inoren lana gaitzetsi nahi, lan eharra egiten dute emakume hauek, horik ikusten ditugu, lau ontziak, lehenengo kaletik Kaiku, bigarrenetik Hondarribia, Zarautz eta Deusto, 3. eta 4. kaleetatik urren ezurren, eta ordoaz Laster helduko dira lehenengo ziabogara. Ea zer denbora jartzen duten erlojuan, orain erlojupeko iaia estropada batean ari dira, lehenengo txandako denborak hobetzen zaiatzen, badirudi haizea nahiko baretu dela, ea, bai, 3. kalea bai, 4. kalea bai, ez parkatu, 3-2-1, eta bai, orden horretan joan dira, Zarautz lehenengo Hondarribia, 2. eta Kaiku 3. eta 4. kaletik, bai, Deusturentzat, horiek dira izan ditugun hemendik erreferentziak, hor oso gertu 2-3 ontzi horiek, ea Deustoren ziaboga hori nola amaitzen den, baina hor doaz Hondarribia, Zarautz eta Kaiku. Eta ea ze denbora jarri duten erlojuan. Kaiku lehenengo ziabogan, lehenengo kaletik 5:26ko denbora, 2. kaletik Hondarribia 5:24, 3. kaletik Zarautzek 5:21, eta 4. kaletik Deustu 5:26. Momentuz izuntzaren denbora, izuntza 2. izango litzateke 5:24. Denbora, Hondarribiaren denbora berdina. Orain 2. luzean zer gertatzen den, atzean geratzen diren edo izuntzak ondo, edo izuntzaren denbora ona den, momentuz izuntza 3 segundo atzerago dago, baina ea zer gertatzen den azken luze honetan. 5 minutu eskaz, estropada bukatzeko eta bandera nork eramaten duen jakiteko, baina momentuz oraintxe bertan Lekitxarra 2. izango litzateke Ama Guadalupekoarekin berdinduta. Baina momentuz badirudi Hondarribiako neskak estropada burua hartu nahi dutela, ea orain patroiek lan ederra izango dute olatuekin burrukan. Gogoratzen dugu Zarautzko enbatan nahikari oza dagoela, eta Miren Garmendia Ama Guadalupeko tostetan, hor Onjarbiko poparian ari da patroi lanetan, eta hor ikuste ditugu Deustoko arraunlariak, baina argi dago estropada beste 3 ontzien bitartean edo 4 ontzien bitartean adi izuntzaren denbora ona den eta bandera irabazteko balio dien, zaila izango da, baina ez ezinezkoa. Momentuz, zailkapen orokorrean
Zarautzko enbata lehenengo izuntza eta onjarbia hor berdinduta, eta atzetik Kaiku izango zitekeen laugarren eta bosgarren Ondarroa. Deusto Ernairekin berdinduta izango litzateke, eta hor ikusi ditugu bi ontziak. Aiama enbata eta Ama Guadalupekoa. Aiama Zarautzek eta Hondarribiak protagonizatuko duten burruka. Ea nork eramaten duen bandera. Ea izuntzaren denbora ona den eta bandera eramateko balio dien. Ea zer gertatzen den gaur hemen Lekitxon. Hor ikusten ditugu bi ontziak tostarik tosta, oso gertu, segundu bateko aldea ez da gongo ez dare proba batetik bestera. Hor ikusten ditugu bi patroiak JK, Miren Garmendia eta Naikari Osa, Ama Guadalupekoa eta enbata, azelako burruka duten aurretik. Oraindik luze erdia edo geratuko zaie. Eta hor doaz bi ontzi horiek. Ea zer gertatzen den, baina oso gertu daude. Aiama gaur zirrara ikaragarria izango da Eteligako azkenengo txanda honetan. Momentuz goratzen dugu izuntzaren denbora, baino 3 segundu gutxiago egin dutela enbatako arraunlariek, hor Zarautzeko neskak, hor Miren eta Naikari olatuen kontra olatu bat, bai, bado Ama Guadalupekoa olatuarekin. Hor, bai, joan zaie ea enbatak olaturen bat atzen duen, bestela estropada burua Ama Guadalupekoa izango da. Ea Zarautzek kapaz den olaturen bat hartzeko, baina momentuz hor dabilz, bi traineruak. Ea zer gertatzen den. Hor ikusi ditugu, Zarautzarrak. Begibistan ditugu ja da. Laizter helduko dira, badirudi Ama Guadalupekoa Ama Guadalupekoak eramango duela gaur ere estropada, baina Zarautz oso gertu dabil. Zarautzek ez du etzi nahi, jarraian nahi du burrukan jarraitu. Hor ikusten ditugu bi traineruak. Badirudi Hondarribia aurretik dela, baina Zarauztarrek ez dute bandera galtzerik nahi. Ordoaz Ama Guadalupekoa beste olatu batekin. Bai, ordoaz momentuz buruan da Ama Guadalupekoa. Ea zer gertatzen den azken metro hauetan, baina Hondarribiako arraunlariek eraman nahi dute estropada, ez zera bigarren bandera. ARC biko taldeko marinera bezala, bitik bi, zeburuko bi banderak irabazi nahi dituzte. Bai, Hondarribiera joango da badirudi, eaz izuntzaren denbora hobetzen duten. Badirudi baietz, baina ea zer gertatzen den, ordoa Hondarribia azkenengo metrotan enbata atzean geratu da. Ordoaz Hondarribiko arraunlariak, adi denborara, ea zer denbora egiten duten. Adi eta bai Ama Guadalupekoa, adi enbata sartzear dago, ea Zarautz. Bai Zarautz! Ea ze denbora egin duten. Goratzen dugu, ea Kaiku barkatu eta bai Kaiku, goratzen dugu 10:45, 25. Amaika barkatu, 11:45, 25, hobetu behar dutela. Badirudi, hobetu egin dutela, ea zer gertatzen den, ea behin betiko denborek zer esaten duten. Ordoaz Deustotarrak, Tomaterako arraunlariak, helmu garatzen, azkenengo metrotan, adi Tomatera, eta bai Tomateraren txat. Kaixo. Hori da, bai.
Eta, beno, hemen protagonista gehiago, Ama Guadalupeko delegatua, Estibaliz Gezala, Estibaliz, eguerdion. Lehenik ete bain, zorizionak. Eskerrik asko. Beno, atzo zapatua eta gaur ere bi bandera asteburuan. Hori da, asteburu bikaina emaitza aldetik, eta bueno, giro aldetik, eta konten bukatzeko moduko asteburua, eta astiari berriz animoakin ekiteko urrengo astian bila, baina bueno, gaur disfrutatu, egia esan estropada oso politain dugu, eta horrela ia segitzeko aukera dugun. Polita da baita ere hor Zarautzekin lehian ibiltzea, bueno, olatuak hartzen etorri dira Hondarribiako arraunlariak, eta bueno, hor egon da, ezta? Azkenan patroi lanak askotan oso garrantzitsua izaten dira. Bai, egia da, urten lehenengo luzea edo gehiago kostatzen ari zaigula, edo ez gerela kanpoko ziago gara aurretik iristen ari, bino, bueno, bueltan gai gera egoera horreri buelta emateko, eta orduan horrela segitu behar dugu, eta egia da, hemen kanpotik ikusi eta urduritasun gehiago sortzen duela horrei, bino, bueno, taldean konfiantza izaten jarraituko dugu, eta horrela lanian segitu animoakin, eta ia garaipen gehiago ospatzeko aukera dugu, momentukoa disfrutatuko dugu. Eta zailkapen orokorrari buelta eman diozue berriro, eta, bueno, lehenak zarete, suposatzen dut hori ere, badela garrantzitsua, ezta? Hombre, egia da, beti oraindik begiratzen dugu ala ere 3. postu hori, ez? Helburua playoffa da, liga irabaztea beti posgarria da. Baina, bueno, asteburu hontan beste ez dakit 4 puntu gehiago edo 3. eta orduan, konten. Ez dizut kontrako esango. Estibaliz, zorizionak eta gozatu garaipena. Mila esker eta zeuri. Bai. Hor Estibalizen hitzak, Ama Guadalupeko delegatuaren hitzak, poztasuna bi banderatik bi irabazi dituzelako asteburu hontan. Pleno bat, Ama Guadalupekoaren pleno bat, hori guztien ditugu Onjarbiako arraunlariak, haien bandera hartu behar dutelako, hor portutik bizka bat atera beharko dira. Eta bai, noski, zuntzaren denbora esan bezala hobetu dute. Hor ditugu, ja denbora, benbetiko denborak, Ama Guadalupekoa lehena, 11 minutu 26 segundu. 88 unekorekin, Zarautz bigarren, 11:34 Kaiku hirugarren, 11:51 segundu, Izuntza etxeko trainirua 4. geratu da, 11:52 Ondarroa 12:08 gero Hernani 12:45 Deusto 12:20 eta 11 Deusto ea mantentzen duen Deustok hor eskotzan da, eta Portugaleta 8. 13:14 bederatzi. Horiek dira gaurko denborak, eta argi da emakume horiek bandera hori hartzeko gogo handiak dutela. Hondarribiko neskak asteburuko bigarren bandera. Eta hor doaz itxasotzi horretara denbora hori egin eta gero haien bandera hartzera. Bai, Ama Guadalupekoak irabazi duelako hemen Lekitxon. Eta pozik daude hor maiotaren liderren maiota berriro jantziko duelako Miren Garmendiak. Estropada irabazi eta gero ea zer gertatzen den hurrengotan, baina gaur Ama Guadalupekoak eraman du bandera. Ordoa Miren Garmendia bandera hartzera. Adi, eskuetan oraindik ez du, baina orain bai. Hondarribira doa bandera, hor dago bandera hori. Unjarbira Ama Guadalupekoak gaur eraman duelako garaipena. Bai, arraunlarien postasuna patroiarena ere, eta Estibaliz
Gezala delegatuarena baita ere. Eta gaurtik hause izan da guztia. Kastrora eta Hondarribira doaz bi banderak eta bi liga horietako KE bi ligako eta ETE ligako ontziak horisik dira, Castro eta Hondarribia. Mila esker gurekin egoteagatik eta hurrengora arte! ¿Lanzamiento de Cachi en fiestas? ¡No! Más diversión y menos basura. Reutiliza los vasos y utiliza contenedores y papeleras. Por respeto y responsabilidad, no dejes rastro, deja huella. Mejoremos Bilbao, Ayuntamiento de Bilbao.